Dios batez alkarturik, zogana gatoz jauna. Zogana gatoz jauna. Emaiguzu zure argi, grazita maitasuna, entzun arren jauna. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Zenideok, aitor ditzagun gure pekatuak misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Humildemente reconozcámonos pecadores, imploremos de Dios su misericordia. Yo confieso ante Dios Todopoderoso y ante vosotros, hermanos, que he pecado mucho de pensamiento, palabra, obra y omisión. Por mi culpa, por mi gran culpa. Por eso ruego a Santa María, siempre Virgen, a los ángeles y a los santos, y a vosotros, hermanos, que intercedáis por mí ante Dios nuestro Señor. Dios Todopoderoso, tenga misericordia de nosotros, perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Erruki jauna, Cristo erruki, erruki jauna, egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, egin gaitzala zure laguntzak beti alai zure zerbitzuan. Ondasun ororen iturri zaren horri emanak bizitzea bai da guretzat. Egiazko zorion betea eta iraunkorra. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Makabearren lehenengo liburutik. Egun haietan, Judasek eta oneranaiek esan zuten: desegin ditugu etsaiak, igo gaitezen santutegiaren garbikuntza egitera eta ura berriro jainkoari sagaratzera. Gudaroste osoa bildu eta Zion mendira igo ziren. Seleukotarren agintea aldiko 158. urtean, 9. hilean, hau da, Kisleu hilaren 25. Goizean goiz jaiki eta sakrifizioa eskaini zuten legearen arabera, erabaki berria zuten erre oparietarako aldarean. Lehengo aldarea gentilek profanatu zuten egun eta ordu berean, inauguratu zuten aldarea kantu artean, zitara, arpa eta txilina joz. Herri osoak lurrerainoa uzpezturik, gurtu eta goretsi zuen garaipena eman zion jainkoa. 8 egunez ospatu zuten aldarearen sagaratzea, eta erreopariak eskaini zituzten poza handiz, baita elkartasun eta ezkerronezko opariak ere. Tenpluaren aurrealdea urrezko koroaz eta babeski txikiz apaindua zuten, sarrerak eta gelak konpondu eta ateak ipini zizkieten. Haundia izan zen herriaren poza, eta gentilek egindako iraina ezabatua gelditu zen. Eta Judasek, oneranaiek eta Israeldarren batzar osoak, aldare osoa zagaratzearen urtegurrena bere garaian, Kisleu hilaren 25. aurrera, 8 egunez, urtero, poza handiz ospatzea erabaki zuten. Jaunak esana.
Zure izen ospetsua goresten dugu, jauna. Zure izen ospetsua goresten dugu, jauna. Bedeinkatuazu, jauna, gure aita Israelen jainkoa, betidanik betidaino. Zure izen ospetsua goresten dugu, jauna. Zeurea duzu, jauna, handitasuna eta indarra, ospea, distira eta nagusitasuna. Zeurea duzu zerulurretan dagoen guztia. Zeurea, jauna, erregetza eta diren guztien gaineko nagusitza. Zure izen ospetsua goresten dugu, jauna. Zugandik datoz aberastasuna eta ospea. Zeure menpe duzu dena. Zeure esku duzu indarra eta almena. Zeure esku guztia handi egiteko sendo egitea. Zure izen ospetsua goresten dugu, jauna. Aleluia, aleluia, aleluia. Nere ardiek aditzen dute nere ahotsa dio jaunak. Nik ezagutzen ditut, eta haie jarraitu egiten didate. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna, zuekin, Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesus tenpluan sarturik, bertan salerosketan ari zirenak kanpora botatzen hasi zen esanez. Liburu santuak dio, nere etxea otoitz etxe izango da, zuek ordea lapurzulo bihurtu duzue. Egunero, tenpluan irakasten ari ohi zen, apaizburuak, legemaisuak eta herriko handikiak Jesus hil nahian zebiltzan, baina ez zuten asmatzen zer egin, herri guztia ahozabalik baitzegoen ari entzuten. Jaunak esana, las lecturas y el Evangelio de hoy nos anuncian el sentido de lo que es el templo, ¿no? El Evangelio nos narra y nos ha narrado ese pasaje en el que Jesucristo expulsa del templo a los mercaderes que habían convertido aquello en un mercado, ¿no? Y realiza ese acto ciertamente que en la vida de Jesucristo, en la persona de Cristo, nos extraña, ¿no? Una actitud tan fuerte o tan dura, ¿no? Él ciertamente es bondadoso, misericordioso con todos, pero ciertamente Él actúa en esta ocasión en el templo ante aquellos mercaderes que habían convertido aquello pues en una cueva de bandidos, como dice Él, ¿no? Pues actúa con dureza, ¿no? Y ciertamente esa manera de actuar de Cristo, Él no se deja llevar pues por ningún sentimiento malo, ¿no? Simplemente lo que quiere es hacer caer en la cuenta a aquella gente de la barbaridad que están cometiendo, ¿no? Tiene un sentido pedagógico, por tanto, esa actuación dura, ¿no? De Cristo, ¿no? Firme de Cristo, ¿no? ¿Y qué es lo que quiere dar a entender? Pues la barbaridad que supone el convertir el templo en un lugar pues de comerciar, ¿no? De comercio, ¿no? Y de quitarle al templo su verdadero sentido. El templo es el lugar donde está la presencia de Dios como este, ¿no? Nuestro templo más importante aquí en el templo, en la iglesia, es que Cristo está aquí presente, vivo, en todo momento. Ahí está en el sagrario,
Cada vez que celebramos la Eucaristía, viene al altar, celebramos, Él se hace presente en medio de nosotros y luego sigue estando aquí, en nuestra presencia, ahí en el sagrario. Esto es lo más importante, ¿no? Esto es lo más importante cuando entramos en la iglesia, el caer en la cuenta de esto. Si perdemos esta presencia de Dios aquí en el templo, es decir, si perdemos la conciencia de que Dios está aquí, pues este lugar se convierte pues en un mercadeo, ¿no? En algo bonito, artísticamente incluso, artísticamente o una cosa un poco hermosa, podemos hacer aquí mil cosas, conciertos y mil cosas, pero hemos perdido lo fundamental, ¿no? Lo fundamental. Por eso el templo es el lugar de oración, el lugar donde está Dios presente y el lugar donde nosotros hablamos con Dios. Y no solamente el templo de piedra, sino que también nosotros, cada uno de nosotros somos templo de Dios. Por tanto, nuestra vida tiene que ser esto también, ¿no? Nuestra vida tiene que ser vivir una presencia constante de Dios, porque llevamos a Dios en nuestras almas por el bautismo y nuestra vida es, por tanto, vivir en la presencia de Dios constantemente. Y en segundo lugar, también el Evangelio hoy nos manifiesta para qué es el templo, para anunciar la palabra de Dios. Es lo que hacía Jesucristo cuando iba al templo. Anunciaba el amor de Dios y todos quedaban boquiabiertos escuchándole, ¿no? Y los fariseos, mientras no podían hacer nada contra él porque todos estaban boquiabiertos. Pues para esto es el templo. ¿Para qué es esta iglesia, este templo? Para anunciar al mundo, al pueblo, a la gente, a Zumaya, el amor de Dios, la misericordia de Dios. Esta es la misión de este templo, la misión de la iglesia, anunciar al mundo que Dios les ama, que Dios les perdona, que Dios nos salva, que Dios es nuestro Padre, Jesucristo es nuestro hermano que ha venido al mundo a salvarnos. Esto es la misión del templo. Y esta es nuestra misión también, como templos de Dios, anunciar con nuestra vida, con nuestro testimonio, con nuestro ejemplo, con nuestras palabras, el amor de Dios al mundo. Y si esto no es la misión de este templo y la misión de nuestra vida se ha convertido, y este templo se ha convertido en una cueva de bandidos. Nos lo dice Jesucristo muy claro, ¿no? Nuestra vida no tiene sentido. Lo hemos desfigurado, que hemos desfigurado nuestra vocación, ¿no? Y el Señor pues, también pues, podría actuar de esa manera firme también en nuestra vida, ¿no? Si nuestra vida fuese de ese estilo, ¿no? Pidamos al Señor, por tanto, caer en la conciencia de esto, de que somos templo de Dios, que Dios está presente en nosotros, de que Dios está presente también aquí, y aquí venimos pues a estar con Él, a estar en oración con Él, así sea. Aitari bere izenean eskatzeko esan zigun Jesusek, horixe egingo dugu orain uste honez. Munduan zabaldua dagoen Eliza elkartearen alde eta Jesukristori jarraitu nahi dioten guztien alde. Erantzun diezaiotela leial espirituaren eraginari. Eska diezaiogun jaunari, irakasleen alde, zientziaren ikerkuntzak eta teknikaren ahalbideak irakasteaz batera landu ditzatela gizakiaren kezkak, balioak eta erlijiotasuna ere, eska diezaiogun jaunari, irabazpidea eta erosotasuna helburu nagusitzat jartzen dituen gizarte honetan ere izan daitezela bere burua eta indarrak besteen alde doan eskaintzeko prest egongo diren bokaziodunak. Eska diezaiogun jaunari, Entzun arren jauna. jaunaren inguruan egoteak damaigun posa zabaldezagula geure inguruan behar duenari laguntza eskainiz. Eska diezaiogun jaunari, aita errukitsua, entzun honez gure eskariak eta emaiguzu behar dugun guztia, Jesukristo gure jaunaren bitartez,
Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizona lana sortu hau, egingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekarri dizugun ardo hau, matzondoaren indarrak eta gizona lana sortu hau, egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoitz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Zuri jaun handi horri, aurkezten dizugun eskaintza honek irits dezaigula zu leial zerbitzatzeko grazia eta eman diezaigula betiko zorionaren fruitua. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna da, eskerrak jangoiko gure jaunari, egoki da eta egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guzuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ereko horri. Zure seme maitearen bitartez egintzen nuen gizadia, eta beraren bitartez berritu ere bai maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak emateko, diren guztiek zerbitzatzen zaituzte, salbatu guztiak goresten, eta zure santuek bihotz batez bedinkatzen. Horregaitik guk ere aingeru guztiekin batean goresten zaitugu, os batean kantari. Santu, santu, santua, Diren guztien jainko jauna. Osana, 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 zeru hoienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana, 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 zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nere gorputza da eta zuentzat emango den. Era berean, afalondoan, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nere odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri.
Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz bizilaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Ignazio gure gotzainarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur gogoan dugu Teresa. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia irits dezagun, Jaungoikoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, apostoluaren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita, jangoiko aita algustiduna, Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak agindu eta erakutziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gau egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu utzi tentaldian erortzen, baina ateragaitzatzu gaitzetik. Ateragaitzatzu, jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaden bezala emaiozu elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak maiontara deituak. Jauna, ni ez nahi, Señor, zunere etxean sartzeko, baina ezazu izbat eta sendatuko.
Maitagarria zara, ene Jesus, Jesus ezkia, guztiz maitagarria, Iotzaren poza, animen argia, Jesus maitea, Jesus maitea. Agurgarria zara, ene Jesus, Jesus eztia, guztiz agurgarria, ene Jesus. Iotzaren poza, animen argia, Jesus maitea, Jesus maitea. Guztiz altxua zara, ene Jesus, Jesus gozua, guztiz era altxua, ene Jesus. Iotzaren poza, animen argia, Jesus maitea, Jesus maitea. Egin dezagun otoitz. Sakramentuaren doain santuak harturik, apalik eskatzen dizugu Jauna, zure semeak bere oroigarri egiteko, agindu zigun Eukaristia honek handi dezala gugan maitasuna. Jesukristo gure Jaunaren bitartez, eta 9. bigarren egunaren otoitza egingo dugu orain. Maria sortzez garbia, begira ezaiozu zure begi errukitsuekin zuregana datozen zure seme alabei. Konfidantza eta maitasun nez datoz.
zure laguntza eskatzera eta eskerrak ematera mirarietako medailaren opariagaitik. Bigarren eguneko meditazioa. En su primera aparición, la Virgen Milagrosa enseñó a Santa Catalina la manera cómo había de portarse en las penas y tribulaciones que se avecinaban. Venid al pie de este altar, le decía la celestial Señora, aquí se distribuirán las gracias sobre cuantas personas las pidan con confianza y fervor, sobre grandes y pequeños. Que la Virgen de la Santa Medalla y Jesús del Sagrario sean siempre luz, fortaleza y guía de nuestra vida. Orain bakoitzak egin dezala bere eskaria. Que cada uno ahora presente la petición en este novenario. Agur Maria, gracias betea, jauna dago zurekin, bedinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedinkatua da zure sabeleko frutua Jesus. Santa Maria Jaungoikoaren ama, errebutu ezazu gu pekatarien alde, orain eta gure heriotzako orduan. Amén. Oremos. Señor Dios nuestro, que por la Inmaculada Virgen María, asociada a tu Hijo de modo inefable, nos das alegrarnos con la abundancia de tu bondad, concédenos propicio que, sostenidos por su maternal auxilio, nunca nos veamos privados de tu providente piedad, y que con fe libre nos sometamos al misterio de tu redención. Amén. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Berenka zaitzatela Jaungoiko ahal guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Gain bukatuko dugu Mariari abestuz, eta gero jauna gurtzera jarriko dugu, nahi duzuen ontzat, eta errosarioa ere errezatuko dugu. Zoazte jaunaren pakean. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exulexi filii Eve, a te suspiramus, Piementes et flentes, in ag lacrimarum vale. Eia ergo advocata nostra, ilos tuos misericordes oculos, ag nos converte. Benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clement, o pia, o dulcis Virgo Maria.
Adora dezagun, zerulo ren jabe, aitortu dezagun. Kristo gure errege, adora dezagun, zerulo ren jabe, aitortu dezagun. Bere bizi baten danok ernai, zurea geragu, o Jesus bai, zureak geragu, o Jesus bai, ez beste jaberik, ez dugu nahi. Kristo gure errege, adora dezagun, zerulo ren jabe, aitortu dezagun. Kristo gure errege, adora dezagun, zerulo ren jabe, aitortu dezagun. Alabado sea Jesús en el Santísimo Sacramento del altar. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Alabado sea Jesús en el Santísimo Sacramento del altar.
Errosario santua. Gurutze santuaren zenaliagatik gure etxaien gandik zaindu gaitzazu gure jaun eta jangoikoa. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Ireki jauna nere Espainiak, zatozkit lagun ere jainko. Gaintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta errukizko ama gorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure eriotzeko orduan. Ostirala denez nahi gabezko gertakariak lehenengoa, Jesuse Getsemaniko beratzan otoitz larria egin zuenekoa. Gure aita zeruetan zarena santu izan bedizure izena, etor bedizure erreinua, egin bedizure nahia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Aintza, aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta errukizko ama gorde eta zaindu gaitzazu, orain eta gure eriotzeko orduan. Bigarrengo gertakaria, gore jaunak zigorkada ikaragarriak jasan zituenekoa. Emaiguzu gaur egun honetako ogia barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi barkatzen diegunez gero. Ez gaitzazu gutxi tentaldien edortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure eriotzako orduan. Amen.
Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Hasieran zen bezala, orain eta beti gizaldi eta gizaldietan. Amen. Amen. Hirugarrengo gertakaria, gure jaunari arantzazko koroia ezarri ziotenekoa. Gure aita zeruetan zarena santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu handra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu handra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu handra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu handra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu handra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu handra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu handra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu handra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu handra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu handra guztien artean, eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta errukizko ama, gorde eta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzeko orduan. Laugarrengo gertakaria. Gure jaunak Zorbaldan gurutze astuna harturik, Kalbario mendira abiatu zenekoa.
Emaiguzu gaur egun honetako ogia barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi barkatzen diregunez gero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarien alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarien alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde orain eta gure heriotzako orduan. Amen. Hasieran zen bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan. Amen. Amen. Bosgarrengo gertakaria, gure jauna gurutzean josia eta hila izan zenekoa. Gure aita zeruetan zarena santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus.
Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea, jauna da zurekin, bedenkatua zara zu andra guztien artean eta bedenkatua da zure sabeleko fruitua, Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta errukizko ama, gorde eta zaindu gaitzazu, orain eta gure heriotzako orduan. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Andre Maria Santua, Jainkoaren ama santua, Virginen Virginia santua, emakume graziaz betea, Virginia beti otoitzean zaudena, erospenaren lehen fruitua, Kristo eroslearen laguntzailea. Elizaren ama, apaizen ama, Jainkoaren zazagaratuen ama, familiaren ama, gizon emakume guztien ama, nahigabeetako ama, errukiaren ama. Grazia guztien etorbidea, gaixoen osasuna, pekatarien ieslekua, nahigabetuen poza, kristauen laguntzailea, hil zorian daudenen babesa, hilen atsedena, Errosario Santuaren erregina, Pakearen erregina, gure erregina eta Andrea, Maria Mirari Gilea erregina, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, barka jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, zure babesera gatoz iesi, Jainkoaren ama, gure otoitzei ez eman eskertxarrik behar ordu estuan. Arrisku guztietatik honez atera gaitzazu, Virginia eder eta bedenkatua. Otoitzegizu gure alde, Jaungoikoaren ama done horrek. Otoitza, San Bernardoren otoitza. Oroi zaitez, Virginia Maria guztiz errukitsua. Ez dela inoiz ere entzun, laguntza eske zugana joan direnetatik, inor zuk utzia izan denik. Itxaropen honetaz sendoturik gu pekatariok zugana gatoz lasterka, ama Virginia maitea. Zure aurrean gaude negarrez, ez egin Jainko semearen ama gure eskariei ez entzunik, baino bai entzunitzazu harrera honez, eta emaiguzu harren eskatzen dizuguna. Amen. Eta salbea. Agur erregina, ama erruki horra, gure bizi gozo eta itxaropena agur. Zuri dei ez gaude, ebaren umer bestetuok, zuri aieska antxiz eta negarrez negar herri honetan. Ea bada itzulitzazu gure bitarteko honorrek, itzul gugana zure begi errukitsu horiek, eta erbeste honen ondoren, erakusi ezaguzu Jesus,
zure sabeleko seme bedenkatu hori, oi bihotz bera, oi errukior, oi Maria Virginia gozoa, otoitzegizu gure alde jaungoikoaren amadone horrek, Jesukristo gure jaunaren aginduak irabazi ditzagun. Harritokietako ama, zure babesean gorde eta zaindu gaitzazu, orain eta gure eriotzeko orduan. Sortzez garbi Maria miragilea, zure babesean gorde eta zaindu gaitzazu, orain eta gure eriotzeko orduan. Amen.
al amor de los amores. Cantemos al Señor, Dios está aquí. Venid adoradores, adoremos a Cristo Redentor. Gloria a Cristo Jesús, cielos y tierra, bendecid al Señor. Gloria a ti, Rey de la gloria. Amor por siempre a ti, Dios del amor. Gloria a Cristo Jesús, cielos y tierra, bendecid al Señor. Honor y gloria a ti, Rey de la gloria. Amor por siempre a ti, Dios del amor. Les diste el pan del cielo. Oremos. Oh Dios, que en este sacramento admirable nos dejaste el memorial de tu pasión, te pedimos nos concedas venerar de tal modo los sagrados misterios de tu cuerpo y de tu sangre, que experimentemos constantemente en nosotros el fruto de tu redención, que vives y reinas por los siglos de los siglos. Bendito sea Dios, bendito sea su santo nombre, bendito sea Jesucristo, verdadero Dios y verdadero hombre. Bendito sea el nombre de Jesús, bendito sea su sacratísimo corazón, bendita sea su preciosísima sangre, bendito sea Jesús en el santísimo sacramento del altar. Bendito sea el Espíritu Santo Paráclito. Bendita sea la excelsa Madre de Dios, María Santísima. Bendita sea su Santa Inmaculada Concepción. Bendita sea su gloriosa Asunción. Bendito sea el nombre de María, Virgen y Madre. Bendito sea San José, su castísimo esposo. Bendito sea Dios en sus ángeles y en sus santos.
asko jauna, bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Eskerrik asko jauna, gugan zaudelako, eta zure biziaz bizi garelako. Eskerrik asko jauna, bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Zoazte jaunaren pakean, Jaun